Juanjo, gure historiaren protagonista da eta auzo arrunt baten, etxe arrunt batean bizitzen da. Bere bizitza osoa arrunta da. Juanjo, egun guztietan bezala, ohetik altxa eta zapatia jartzera joan zen. Zapatia jartzera joan zenean, ohegazkian begiratu eta ara, kokodrilo bat Juanjoren zapatia jaten ari. Zion nio sinisten, eta depresio artean sartu zen. Zer hartatuko ote da?